Egunon eta ongietorri udaltopera. Ongietorri berezia denoi udaltopen 10. edizion honetara. Egunon eta mila esker etortzeagatik, Bingen Zupiria, Eusko Jaurlaritzako Hizkuntza Politika eta Kultura sailburua, Mark Lolano, Gipuzkoako Ahaldun Nagusiak, Elena Laka, Euskaltzaleen Topaguneko lehendakaria, eta nola ez, Jonan Txordoki, gure udaleko Euskara Batzordeko lehendakaria. Egunon guztioi etortzeagatik. Azken urte hauetan, gero eta beteago ikusten dut, etxe honetako auditorioa eta egia esan postekoa da. Pozik eta harronago gaur, hemen hainbeste pertsona ikusteaz. Pozik ikusten dudalako, denon artean, abiatu dugun ekimen hau, ona dela. Ona dela euskarentzat, ona dela beti euskaraz egiteko ohitura duten milaka euskaldunentzat, ona da baita ere, naiz eta euskaraz egiteko ohiturak ez izan, euskaraz zer edo zer dakitelarik euskaraz gehiago egin dadin parten izan nahi duten milaka euskal herritarrentzat. Eta ona dela iruditzen zait noski, oraindik euskara jakinez, baina noizbait ulertzera iritsiko diren beste milaka euskal herritar horientzat ere. Eta areagoa joanez, bizikidetzarako ere ona izan daitekela iruditzen zait. Ulermenak, hitzak beraz dioen modura, ulertzeko gaitasuna adierazten du, eta bakoitza nahi duen hizkuntza egiteko baldintza hori betetzeko iritsi beharko dugun noiz bat. Alegia, guztiok bi hizkuntza ulertzera, gero bakoitzak nahi duena erabiltzeko aukera izan dezan. Uste dut aukera hori ere erreala izateak elkarrekin hobeto ulertzera eta bizikidetza errastera eramango gaituela. Denbora eta horrelako egitasmoak beharko ditugu, baina norabidea ona delakoan nago. Eta pozik egoteaz gain, harro ere banago. Esan didate eta ongi dakit, Euskaraldiaren oinarrian ez dago soilik orain 2 urte Lasartean egin genuen irten ermairutik herri erronka. Beste hainbat herritan ere gauzatu dira horrelako esperientziak, baina ni Lasarteko alkatea naiz, eta ezin dut eskutatu, hau bizi eta belarriprez hemen jaio izanaren harrotasuna. Eta harrotasuna baita ere, udaltopen landu delako horrelako esperientziak Euskal Herri guztira zabaltzeko ideia. Besterik ez, aurten Galesetik etorritako ordezkariak ere baditugu hemen, eta pentsatu dut agian ere, ari garena beste hizkuntza gutxitu batzuentzat ere eredugarria izan daitekela. Horregatik, animatu nahi zaituztek elkarrekin lanean jarraitzera. Ea topatzen dugun moduan euskaraldi arrakastatsu bat egiteko. Besterik gabe, hitza emango diot Pili Kaltzadari, bera hariko baita aurten aurkezpen lanetan. Nahi duzunean, Pili, zure da etza. Eskerrik asko, mila esker. Eskerrik asko, Jesus Zaballos, Lasarte Oriako alkate jauna, egunon, ongi etorri guztioi, eta mila esker gaur hemen zaretelako. Eskerrik asko, zuei hemen holtza gainean izatea tokatu zaizuen hoi, eta eskerrik asko utzia zu ezaten 10. edizio honetan ere eskerrak ematen laguntzaile bereziak ditugun bestelako erakundei ere bai, Euskal Hirigune Elkargoari, Nafarroako Gobernuari, Arabako Foru Aldundiari, Eudeli eta UEMari, Udalerri Euskaldunen mankomunitateari. Ikusi duzuen bezala 10. urte horrena ez da edozein urtea. Ez da edozein ekitaldia, aurtengoa sorpresaz beterik dator, ez ditut orain hemen argituko noski bestela sorpresa izateari utziko liokete, baina izango da gaur eta bihar ez bakarrik zer ikasia baita ere, zer gozatua zalantzarik gabe. 10 urte 10 testigantza, lehendabiziko 5 ikusi ditugu, geroago ere aukera izango dugu, edo bestela nahi izan eskero, webgunean ere patxaraz ikusteko moduan izango duzue, udaltop.eu zen. Hemen ditut, txintxo hasieratik, eskerrik asko horretan ere, utziko diazue, galdera bana egiten, eta, etxetik hasiko gara, etxean gauden ezkero, etxean jokatzen duenari, emango diot lehendabizi hitza, Jon Antxordoki, Euskara Batzordeko lehendakaria, alkateak berak ere esan du eza, harrotasuna, Lasarte Orian gaude, 10 urtez egindako lanaren balorazioa ezinbestean, zuri eskatu behar dizut, Jon.
Bai, egunon. Bai, alkatiak esan duen bezala, harro gaude eta pozik gaude, Lasarten itxendan udaltopez, oso harro gaude. Hasiera batian, hasi zan, ideia xume batian, eta hori proiektu bihurtu zen, eta proiektu horrek 10 urteko bidia badauka. Ez da, erresa izan du, baina elkarlanian sinisten dugu eta gaina beharrezkoa dela pentsatzen dugu. Pentsatzen dugu denon artean inberreko lana diala. Eta azkenean erakunde publikoak, bai udalak, bai aldundiak, bai gobernuak, baita euskararen aldeko mugimenduak, eta nola ez alderdi politiko eta baita herritarrak ere denon artean laundu inberdeu eta aurre egin behar dugu. Azkenean bakoitzak bere ritmoan, baina denak bire berdinean, aurreako birian. Eta, bueno, pentsatzen dugu behintzat, filosofioi plazaratzeko leku udaltu baldin bada, posteko moduko gauza dela. Zalantzari gabe orain arte egindakoa postekoa, hemendik behar bada 20. Edizioan galdetuko izut berriro ere, nola jondiren gauzak. Elena Laka, zuri oraingo honetan Topaguneko lehendakaria zaren ezkeroztik, badakigu Euskaraldian buru belarri murgilduta zaudetela, gaudela, egongo garela, luze hitz egingo dugu horretaz gaur eta bihar, baina orain zuri hasteko eskatu nahi dizut, radiografia, ez da? Minutua eta emaitza esaten den bezala, nola dauden gauzak? Egunon, minutua eta emaitza, ikusten duguna da Euskaraldia sekulako ilusioa ari dela sortzen. Ez da urte bete eskaz hementxe bertan aurkeztu genuela, 11 egun euskaraz, tartean Euskaraldiak izena ere ez zeukan. Eta urte bete beranduago ikusten ari gara, ilusioa sortzen ari dela, oso harrera ona izaten ari dela Euskal Herri osoan. Eta gaur goizean bertan, Carmelo Aiesta, Arrigorriagarrari, bera dabil Bizkaian eta lurralde askotan herri Euskaraldia agertzen, eta ikusten dugun bezala zenbat jende biltzen dan, deialdi bakoitzean, parte hartzea, zelako anitza dan, haundia da, eta berak esaten zuen beltzargabeltzak ikusten hasi gerala. Beltzargabeltzak dira gauza arraroa, ibarren bele zuriak esaten didegu. Eta beltzargabeltza hauek dira gero eta aho bizi gehiago ikusten ari gerala. Euskaraldia oraindik ez da hasi, gertatzen diar dugu, baina hasi gara ikusten beltzargabeltza horiek. Eta hori iruditzen zaigu oso importantea dela, ze ez bakarrik lurralde bakar batean, herri batzordeak ari dira sortzen lurralde guztian, herri guztietan, jende voluntarioa ari da, aspaldi ez dugu ikusi horrelako mugimendurik herri honetan, eta aktibazio sozial hori gero horrek sortuko duen oinarri hori uste dugu ikaragarrizko potentziala eduki dezakela. Eta gainera hori gertatzen ari da Euskararen herri osoan. Herrietan egoera soziolinguistikoa oso desberdina dela eta baina lurralde osoan ari da. Mapa ikusten badugu ze herrietan sortu diran batzordeak, benetan oso pozgarria da, ze banatuta daude lurralde osoan, batzutan gehiago beste batzutan, baina Euskararen lurralde osoa hartzen dugu, eta helburuetako bat behintzat hori izan orain, kapaz baldin bagara, horri eusteko, aktibazio horri indarra emateko, eta hori erabiltzeko uste dut gauza handia egin dezakegula. Beltzargabeltz horrek eta bele zuri horrek askoz importanteagoak eta askoz gehiago izan daitezkela. Eta azkenik eskerrak nahi geniezkiok, ez da zuek danok, seguru asko parte hartzen ari zarete, eta harlako ilusioarekin eta harlako partaidetzarekin dabilen jendeari, uste dut, bihotzez eskerrak ematea besterik ez dagoela, eta danon artean zerbait itzela egin dezakegula. Eta egingo dugu, beraz, hause momentua eta emaitza esan dezagun, baina oraindik asko falta zaigu, energia horretaz ondo jantzi behar dugu. Asko falta zaigu, baina 2019 urteari begira ere jarriko gara, eta bingen zupiriari galdetu nahi diot orain, Eusko Jaurlaritzako Euskara eta Kultura Sailburua den neurrian, ohiturak aldatu, gizartea aktibatu, ikusi dugu beharra honi segimendua ematekoa, bidea egiten jarraitzekoa. Konta iguzu? Lehenengo eta behin, Euskararen lurralde guztietatik etorritako lankide eta bide lagunoi ongi etorri eta egunon. Utzi da zupili, atzera begira jarrita azten
Joan den astean, Euskal Herriko Unibertsitatean liburu bat aurkeztuko aukera izan genuen. Euskararen historia du izena. Eta historian gure hizkuntza sartu zenetik ona egin duen bidea jasotzen du, era batera edo bestera. Gauza batzuk ziurtzat ematen ditut, azpimarratuta geratzen dira. Baina gure hizkuntzaren historiaz beste hainbat galdera zabaltzen ditu, unibertsitateak eta zientziak eztabaidaren bitartez argitu beharko dituztenak. Ondorio batzuk atera leizke, bat izango litzake, gure hizkuntza nunaitik datorrela, ez dakigu zenbat mende daramatzen hemen, baina gure hizkuntza gizatalde batek bizirik ekarri duela gaur egunera arte. Naiz eta hezkuntza sistemarik izanez, eta naiz eta hizkuntzaren biziraupena bermatzeko erakunderik eta hizkuntza politikarik izanez. Liburuak badu azken atal bat. Azken atal hori 1978an hasten da. Euskaltzaindiak Arantzazun egin zuen kongresuan eta Euskararen Batasunaren oinarriak ipini ziren kongresu horretan. 1978tik hona, gure hizkuntzak era guztietan, modu guztietan eta toki guztietan izan duen garapena ezinisteko modukoa da. Hizkuntza eredu bat, Euskara batua, finkatu da, eredu bezala, eta sustraitu da Euskararen lurralde guztietan, iparraldetik hegoaldera, ekialdetik mendebalera. Eta gizarte ekimenik egon ez balitz, hori iaia ezinezkoa izango zen. Horrekin batera etorri da, hizkuntza galduta zegoen edo gutxituta zegoen toki askotan hiztun berriak egotea. Adibidez. Hori, azken 50 urteetan gertatu da. Liburuak atal berriak ditu idazteko. Urrengoa, seguruna, urrengoaren hasiera geuri dagokigu, geure belaunaldiari dagokigu, edo dagokio. Eta berriz ere garrantzitsua izango da gizartearen aktibazioa pausu berriak emateko. Euskaraldiaren sorreran eta bultzada honetan parte hartzen dugun gizarte eragileok eta erakundeotako ordezkariok pentsatzen dugu, Euskaraldia bera izan daitekeela atal berri horren hasiera markatu lezakeen puntuetako bat. Berriz ere gizarte ekimenari eraginez eta berriz ere gizarte berrikuntzan benetan aipatzekoa eta azpimarratzeko modukoa den Euskararen berreskurapen eta zabaltzearen bitartez. Euskaraldia 2018an hasiko da, baina ezin liteke aurten bukatu. Jarraipena beharko du, bide laguntza beharko du, ikerketa beharko du, eta gainera balore positiboak ekarriko dizkio gure elkarbizitzari eta Euskararen prestigioari. Ia benetan atal berri horren lehen puntua den. Eskerrik asko, Bingen. Gogoratzen duzu eza, garai bateko liburu zahar hori historia amai ezina edo lako zerbait zuen izena, ezta? Bueno, historia horretan ari gara, azken atala orain dela mende erdia hasitakoa da, urrengo atala geuk egingo dugu, geuk idatziko dugu, aho bizi eta belarri pres behar ditugu, Markel Olano, egunon zuri ere. Zer egin dezakegu? Halako eragile eta historia berri horretako protagonista gehiago izateko. Nik esango nuke, lehenik eta behin berrikuntza ezinbesteko dela. Gauza berriak egin behar ditugula. Askotan aipatzen da, euskalgintzan ere oso akuinatua dagoen konzeptua da bidegurutzean gaudela, orain arteko guztiak, orain arte egin dugun, da sailburuak errepaso eman dio, guzti horrek aurrera pauso oso importantea ekarri digula herri bezala, da hizkuntzaren berreskuratze prozesuan, baina une honetan bidegurutzean egonda erabaki onak hartu behar ditugula eta gauza desberdinak egin behar ditugula. Orain arte egin dugunatik haratago, berrikuntza eta ausardia behar dugula. Eta nik garbi daukat, bide horretan erakunde publikoak eta euskalgintzak elkarlana jorratu behar dutela, hori dela giltza importantenetako bat. Beraz, euskararen berreskuratze prozesu horretan, eragile aktiboak gerenok lana elkarrekin egin behar dugula, ambiziosuak izan behar dugula, eta horregatik urratsak argitu behar direla, berrikuntzaren eskutik. Nola nahi eren ikuste dut, une honetan gure gizartean, da Gipuzkoan nire inguruko errealitatean ari naiz, eta horri buruz ari naiz, esperientzia hori daukadalako, une honetan erabileraren ikuspeditik dauzkagu
ba ez dakit, kristalezko sabaiak edo euskaldunok dauzkagu errealitate batzuk ez daudenak espesatuak, baina gero bizi ditugunak, ez? Desoroso gaude, askotan rollo txarra dago, bildurraz gabiltza, euskaldun asko eta asko, erabiltzeko momentuan gure inguruan modu naturalean euskara. Eta hor, nik uste dut, ekimen honek, izugarrizko aldaketa ekarri zaiokela gure herriari, eta gure lurraldeari bereziki. Zergatik, ekimen hori duela, okeretzaleman dago, urte pare bat edo hasi zena hemen bertan, esperientzia hori herrian bertan lasarte horian egintzan, eta gero ebaluazio bat egintzan, eta ebaluazio horrek erakutsi zuen emaitza oso ona izan zela, aurrerapa oso importanta izan zela, euskararen erabileran ikuspegitik herrian bertan. Gainera, ikuspegi soziolinguistikotik, ez dena, ez da urrik ere, Gipuzkoako herririk euskaldunena, ez? Orduan, kontestu horretan, euskararen erabilerak aurre egitea, horrelako esperientzia zehaz batekin nik uste dut hori benetan eredugarria dela, eta horrek eskemak puskatzen dituela, eta euskaldunak ez direnei bide bat eskaintzen diela. Nik uste dut une honetan daukagula errealitate bat desente egonkorra eta kalterako. Eta hori puskatu egin behar dela, eta puskatu behar dugula esperientzia zehatzekin eta jarrera aldaketa zehatzekin baita ere. Gurutze bideak askotan pasa izan ditugu, bide gurutzean ere behin baino gehiagotan egon gara, eta orain aurrera egitea erabaki dugu, beraz bide horretan aurrera elkarrekin egingo dugu, bi egun hauetan hortaz ere hitz egingo dugu. Eskerrik asko lauoi, gaur hemen izateagatik, Udaltopen 10. ekitaldiko sarrera ekitaldian. Txalo egingo diogu, mila esker, aurrera, eskerrik asko.